Eta Abadiñon festa handia ospatzen dute gaurko egunez, San Blas egunez, noski. Eguraldi hotzak ez du jendeak okildu eta jendetza izan da Abadiñoko kaleetan. Frutak, eztiak, sagardoak, opilak eta kordelak. Ez da ezer falta izan gaur Abadiñoko San Blasetan. Heldu eta gazte, iritsi bezain laster taloa jatera. Sabela bete ondoren barazki eta artisautza postuetatik jendetza ibili da. Hotza. Baina ambiente ona. Hor dau, ganadu asko, da polito, danak. Euntza, arteza, irizak, klase guztiza. Nekazaritza makinek ere lagunan dana erakarri dute, eta batzuek baita erosi ere. Adierazgarriena baina San Blaseko lokarriak. Kolgateko, gripe sarteko eta... Dantzatzeko unerik ere ez da falta izan. Nola nahi ere ospetsuak dira oso Abadiñoko idiprobak. Makina bat apustulari eta ikusle bildu da gaurkoan. Ikusten den bezalaxe festak arratsaldean ere jarraitu du. Abadiñoz gain beste herri batzuetan ere antolatzen da, Burlatan eta Iruñan esaterako. Honakoa Iruñeko irudiak ditugu. San Nikolas elizatik atera da prozesioa eta santua Sarasate pasealekura eraman dute. Bertan jarririk zeuden salmenta postuak. Izan ere festa eta fedea uztartzen dira San Blas egunean.